Eguardio guztioi, eta mila esker etortzagatik. Beste gurean agurainen esaten nuen hotza zegola eta hemen benetan bero dago. Baina gauza guztiak eta inklementzia guztiak soportatzeko jaioa gara, eta egingo dugu hau beti bezala determinazio guztiarekin eta alaitasun guztiarekin. Tolosan askotan egon naiz, eta Tolosan eta Baiara honetan baditu lotura politiko eta emozionalak ere bai. Onerako bidean etorrela Bilabona Amasati pasatu naiz eta atzo bezalako egun batean orain dela bi urte nire aita galdu nuen. Bere errautzak han daude. Ama kartzelan galdu nuen urte batzuk lehenago. Eta lehenik eta behin utziazue esanez, niretzat emozionalki gaur baita ere beste asko bezala gurekin gaudela hemen, amets bat errealitate bilakatzeko bidean. Eta politikoki esango nuke, segurazki badakizute, baina Tolosa bere garaian Gipuzkoako hiriburua izan zela. Hori Tolosarrek askotan esate dute. Gero Donostira juntzen hiriburu hori. Segurazki ez herritarrek erabakita, baina gauzak horrelakoa ziren garai haietan. Baina horrek eta hori ekartzen dut ona gauza bat nolabait ere termino pedagogikoetan azaltzeko. Gauzak ez dira beti berdinak eta betirako. Gauzak aldatu egiten dira. Eta zorionez, askotan, gauzak aldatzen dira herri borondatea dagolako gauzak aldatzeko. Eta hau ekarri nahi dut gogora momentu honetan hemen, gurea askapen nazional eta sozialeko prozesu bat delako. Eta beraz, urrats guztiak, momentu koiuntural guztiak, importanteak izanik ere prozesu baten baitan kokatu behar ditugula. Eta hori niretzat oso funtsezkoa da azaleratzea. Prozeso batean gaude, askapen prozeso batean. Eta zorionez eta sarrera bezala hirugarren erreflexio bat egin nahi dut. Askapen prozesoetan oso importantea da belaunaldi berriek konprometitzea prozesu horretan. Gazteak ikusi ditugu, hemen ere atzean ere gaztea daude, bueno, nerekin konparatuta. Ez du horrek esan nahi zarra naizenik. Gu ez gera zarra, gu aintzinekua gea. Ez da gauza bera, ez da gauza bera. Baina pozgarria da hori ere ikustea. Gurea bide luzeko eta arnaz luzeko bide bat delako. Euskal Errepublika bat osatzen dugunean bukatuko den prozeso bat. Eta zentzu horretan oso lasai gaude prozesu ikuspegi horretatik. Oso pozik gaude, amets bat bizitzen ari gara, irrifar batekin gaude, konfiantza osoz, serenitate osoz, apaltasun osoarekin, gurea ez da arrokeria, gurea herri arrotasuna da, gauza oso ezberdinak dira. Eta zergaitik gaude, gauza askorengatik gaude lasai eta irrifartxu eta pozik, baina badira batzuk guretzat estrategikoak direnak eta bederen batzuk aipatuko ditut. Alde batetik, eztabaida nazionala, gure arazo nazionalaren inguruko eztabaida, hau da, gure herriak eman behar duen urrats kualitatiboa bere askatasun nazionalean eta horren inguruan dagoen eztabaida, Euskal Herri osoan zabaldutako eztabaida bat da. Ez da bakarrik Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban zabalduta dagoen eztabaida bat. Baitaren Nafarroa garaian irekita dago. Eta baita ere Lapurdi base Nafarroa eta Xiberoan. Prozeso batean gaude eta prozesu horretan eztabaida hori irekita dago. Bigarrena, konfiantza ematen diguna, ez alde partidistatik, baizik eta irismen estrategikoetatik. Ezker independentista da lehen indar politikoa Euskal Herrizioa kontuan hartuta. Zazpi herrialdea kontuan hartuta ezker independentistak ordezkatzen duen herri naia da lehen indar politikoa Euskal Herri osoa. Nola,
nola ez gera ba pozik egongo. Orain dela urte batzuk, horretara eta horra helduko ginela, gutxi batzuk esaten genituen gauza horiek. Ordun positegi deitzen zenidaten, gogoratu, zu optimistegia zera. Baina gau, esan dezakegu harrotasun guztiarekin, herri honen proiektua, herri honen ardatza, herri hau arilkatzen duen borondate herritar eta demokratikoa, ezker independentista dela aturritik Ebrora. Eta azkenik, zergaitik gaude lasai eta konfiantzarekin, gauza oso importante bategatik, gure printzipioak eta gure baloreak mantendu egiten ditugulako, eta gero eta gehiago direlako konpartituak herri gehiengo batengatik. Guk oso ongi dakigu nondik gatozen eta nora goazen. Eta hori, ibilbide hori ez da egiten politika konbentzionaletik, egiten da konpromiso militantetik. Hortik eraikitzen ari gara herri honen etorkizuna. Eta hauteskundeak prozesorren baita badute sekulako garrantzia hiru probintzia hauetan. Hemen azaldu da zergaitik. Ni gauza bat esango dizuet. Ez da ezer berdina izango hauteskunde horiek pasatu ondoren. Eta horregaitik gaude ere oso lasai, oso pozi, konfiantza osoarekin, herriaz konfiatuta gaude. Azken finean, herria jarriko dituelako bakoitza bere tokian, eta gu herriari zorzaigu, gu herria gara, gu herriti jaio ginen, eta herriarekin egiten dugu bidea. Eta konfiantza, lasaitasun, eta irribarre oso, oso polit batekin ari gara Euskal Herria, kasu honetan hiru probintziak, baina Euskal Herri osoan, gauzak, refleksioak, eta printzipioak, eta proposamenak nola baitere partekatzen. Beraz, nola ez gera ba egongo lasai eta pozik. Guk ez ditugu atejoka gure egoitzetan lanpostu publikoa behar ditun inor. Guk ez dugu atejoka gure egoitzetan inor, lanpostu publiko designazioetan dagoen inor, esaten egintzazue edo zer gauza nere lana mantentzeko. Guk ez dakagu hipotekari, gure hipoteka bakarra aberri askatasuna da, eta ezkerra da, ez dakagu beste hipotekari. Gurea aberri askatasuna da, gurea berdintasuna da. Eta hemen aipatu da, enkista guztiak orain garaile ematen digute. Aterako diren guztiak. Baina nik esaten dizuet hori lasaitasunez hartzeko eta distantziaz hartzeko. Hemen azken momentura arte lana egin behar da. Hemen azken momentura arte jendearekin egon behar da. Hemen azken momentura arte jendearekin konpartutu behar da gure proiektua. Orain zergaitik gertatzen da nau? Ba, arrazoi simple bategatik. Nik esango nuke arrazoi politiko bategatik eta arrazoi profesional batetik. Arrazoi politikoa da, ja ezin dutela izkutatu, ziklo aldaketa martxan dagola, eta ja, badaukagula garaipena, lehenengo garaipena, eta da, irabazteko aukerak daukala ezker independentista 40 urte pasatu ondoren. Hori ja ezin da izkutatu. La izquierda independentista vasca en estos tres territorios está consiguiendo diferentes victorias antes de que se abran las urnas, pero hay una que es nítida. Probablemente lo hagan para intentar activar el voto de otros y otras, pero ya nadie puede negar una evidencia, esa de la que algunos se reían antes de las municipales y ya no se ríen tanto. La izquierda independentista vasca, Euskal Herria Bildu, está en disposición de ganar las elecciones autonómicas en estos tres territorios. Y eso ya no se puede ocultar. Eta hori lagunak,
zer bada, ez bada amets bat. Azkenengo Manifa Nazionalean Bilbon esan izuen, bueno, txapa luzea bota nuen, hori gogoratuko dezute, ba esan izuen, itxi begiak nik egin dut, eta begiak itxi ditudanean gauza bat ikusi du, irabazi egiten dugula. Hori gertuago dago, eta bide horretan gaude. Beraz, lasaitasun guztiarekin, apaltasun guztiarekin, horrek ez duelako gure arrokeria sekulan euki ez duguna indartuko, horrek gure ardura nazional eta politikoa indartuko duelako. Gu jakingo dugu herriak ematen digu mandatoa argi eta garbi kunplitzen. Eta horregaitik gaur, hemen, frontoi honetan, iragarpen bat, ero bideo bat ikusi dezute hasieran, kartzelatik atera nintzenean, zeretan ere bizitza nola baitere da kartzelatik atera eta kartzelan sartu, bai, eta bide batez gaur bisitetara doazen senidei agur eta txalo bero bat eman nahi die. Zazpi urte, beste garaiba zen. Orduan, bazegoen Espainiar Estaduan ezker berri bat dena jateko prest, zeruak asaltatzeko prest. Ta Belodromo aretan, orain dala zazpi urte, nik enplazamendu bat egin nien, gaur berriro ere errepikatu nahi dudana. Enplazamendu aretan esaten nien, begiratu, baldin badago Espainiar Estaduan aukerarik, demokrazia ero demokratizatzeko bere strukturak gu han egongo gara hori bultzatzen. Zazpi urte beranduago hori kumplitu egin dugu. Baina aldi berean gauza bat eskatzen nien eta enplazamendu zuzen bat egiten nien. Baina hori ez bada posible eta ikusten baldin badezute hori posible dela zapaldu eta ukatua diren nazioetan gehitu alegin horretara. Hori esan nien. Gau. Gau. Momentua da eta eguna da hori gogorarazteko. Eta gauza bat eskatzeko. Hemen inork ez du sigla bateri, ero partido bateri babesa emateko ezengo eskaera egiten ari. Esaten dugun bakarra da Euskal Herrian eta hiru probintzia hauetan, badagola ezkerra bat ahal duena eta gehitu egiten duena eta hori Euskal Herria Bildu dela. Eta beraz, hori dela indartu behar dena. Eta ez dugu aukera hau profitatzen partidistaki, baizik eta hemen aldaketa nahi baldin bada, badagolako aukera bakarra, eta hori Euskal Herria Bildu dela. Eta horrek ardura politikoa eskatzen du. Ardura politikoa. Hace más o menos 7 años, en un velódromo, cuando las cosas eran diferentes, porque mira que las cosas han cambiado, y han cambiado a bien, cuando había cierta desconfianza en el futuro, cuando había cierta zozobra en la izquierda independentista, fuimos capaces de transmitir un mensaje en aquel velódromo, después de salir de la cárcel. Entonces la izquierda confederal a la izquierda del PSOE en el Estado estaba en plena ebullición, estaba en el asalto a los cielos. Y nosotros y nosotras en aquella ocasión, en aquel velódromo, le hicimos un emplazamiento y le dijimos: si en el Estado español hay alguna vez una ocasión histórica en la que se puede democratizar, ahí estará la izquierda independentista. Ahora bien, si os dais cuenta de que eso no es posible o solo es posible desde las naciones sin Estado y desde los procesos que construyan las naciones sin Estado, sumaros a estos procesos. Hori esan genuen orain dela zazpi urte. Pues bien, desde el mayor de los respetos, desde el mayor de los cariños, le queremos decir a las gentes que votan
a esa izquierda confederal hoy que aquí, en Euskal Herria y en este caso en estos tres territorios, solo hay una izquierda que suma y solo hay una izquierda que puede y se llama Euskal Herria Bildu. Horregaitik, deitzen diet aldaketaren aldeko apustua egiteko. Hau ardura kontua da, ez da alderdi kontu bat. Hau ardura kontua da, la única izquierda capaz de disputarle la hegemonía al PNV en estos tres territorios se llama Euskal Herria Bildu. Y es la opción que hay que fortalecer por responsabilidad política, porque si uno es de izquierdas, lo que prima es que cambie la relación de fuerzas a favor de la izquierda. No es cuestión de siglas, es cuestión de proyectos. Bukatzen jungo naiz, eta kumplituko dut. Hemen frontoi batean gaude, Beotibarren. Eta denbora pasatu dugu historikoki, nola baitere ezker independentista azkenengo kuadroetan, pelotak eraman. Urteen poderioz kantxa zentralean kokatu egin gara. Gauza bat esaten dizuet, 21ekoa ez da azken tantoa. Azken tantoa izango da herri honek erabakitzen duenean libre eta demokratikoki zer izan nahi duen. Baina tanto estrategiko bat jokatzen da. Badakizute pelotazalea zaretenak badaudela tanto batzuk partida toki batetara ero bestera eramaten dutenak. Esaten dena tanto oso garrantzitsua da. Tanto egiten duna inklinatuko du partidua toki batetara. Alako partida batean gaude eta alako tanto bat jokatu egingo dugu. Nola baitere estrategikoa den tanto bat. Partida orokorra, prozesu orokorra gure terminoetara ekarri dezaketena. Eta gauza bat esango dizuet, ja ez gaude kantxa zentralean, ja aurreko kuadroan gaude. Eta gauza bat esaten dizuet. Gauza bat esaten dizuet. Pelota itxaroten ari gera. Aurreko kuadroetan. Eta pelota rapatzen badugu, tanto egingo dugu. Tanto egingo dugu. Ez eduki inongo zalantzari. Lagunak, beste gunean Irunen esanun agian gabarra ateatzen deula. Gainera ja, olio aldaketa eta gine eukiko du, filtroak ere aldatuta, eta esanu, gure gabarra Baionatik Bilbora eramango dugu, eta inklusibo izango da mundu guztiaren zat. Eta gero tentaldi eukidut esateko, gabarra hori Aturritik Ebroraino eramango dugu. Eta jendeak esaten di, baina hori ezinezkoa da. Esaiezu, naparrei hori ezinezkoa dela. Naparrak hori menditik eramango dute. Edaz lagunak, mila esker, la vida no se mide por las veces que respiramos, sino por los momentos que nos dejan sin aliento. Eta alako bat egon daiteke 21ean. Eta 22an altajo. Eta 23an lanera. Eta 24an lanera. Euskal Herria askatu arte eta Euskal Herria berdinzale bat egin arte. Beraz. Lagunak, eskerrik asko egin dezuten esfortzuagatik, eskerrik asko gaztei, ulertu diet, ez direla juten batzarretara eta txarletara ez dakit ondo jun behar da ere, baina berdin zaigu, sekulako ekarpena egiten ari zaret eta oso eskertua da, broma bada. Baina gauza bat esaten dizue, ez galdu irrifarra, ez galdu konfiantza, eltzen ari gara, sirimirea gara, eta alduko gara. Eta bukatzeko gauza bat esango dizuet. Ez dakit noiz, baina Pello Txandiano kanpo
hiru provintzia hauetan lehendakaria izango da. Hora Euskal Herria eskatuta! Hora guta gutarrak! Aurrera.